Zeuste zuen, nien itzala gitarra jotzen, gitarra eusten ez dakiteta. Bueno, lagunak, adi, gaurko gonbidatua baki gitarra eusten, gitarra jotzen, eta abesten ere bai. Earra saioa. Gorka Padrones dator saiora. Aiar eta Zona Zero musika taldeetako abeslaria eta gitarra jolea da. Ostirala denez, postre bat egingo dugu. Gaztatarta irasagar gozoarekin eta pikuak muesliarekin. Eta musikaren erritmoarekin prestatuko dugu tarta. Askar edo musikaz dakitenek esaten duten moduan, molto bibatze mutrikurantz abiatuko gara. Idoia Mendizabalek bere frutarboletatik eta baratzetik hartutako fruta eta barazkiekin kontzerbak egiten ditu. Irasagarra nola egiten den erakutsiko digu. Ondoren, Ataungo Ustatxo baserrira joango gara. Sandra Krebilek ardien artilearekin arropa eta osagarriak egiten ditu. Ikusiko duzue zein gauza ikusgarriak egin daitezkeen eskuz artilearekin. Ziur nago gitarrentzako zorroak ere egin daitezkela. Hobe dut gitarra astintzea baino, orea astintzen hastea. Bai. Kaixo lagunak, ostirala eta gorputzaia nabarmentzeu, ezta? Hombre, ja ostirala. Hombre, eta horregatik gozo batekin etorri gea, nola ez hemen dakau, musikaria, Gorka, ongi etorri. Eskerrik asko, zuen etxera inbitetiarren. Bai, eskerrik asko hiri etortzeatik, dator Aiar taldetikan, eta ikusiko zuen, saio bikaina dator. Eta elkarrekin zeingo deun, gaztatarta, irasagarrakin, hemen ingo hau galleta antzeko bat, eta gero pikuak, ondo erregozita, gurina, eta vainillakin. Erreta mingiak, oso salia daiz. Bai, pio bat. Gaztatartie, pioa gustatzen. Haude gauza ona, earki pasako jau. Oso ondo. Venga, adi lagunak. Bueno, lagunak, eta Gorka, garatuko ja momentu batien errezeta, bale? Pasuz, pasu. Gai eta ingoitu txikitu ondo, gurinakin astuko dugu, gurina urtu ingo dugu mikroondazian, eta gero masatxo hori jarriko dugu hemen txe, bolontan, zanpatuko dugu ondo, eta pixka lehortzeko eta pixka gehortzeko, emango jo 5 minutu labian. Bale, oso ondo. Hoi eman da geho, hemen ingo dugu. Esne gaina pixkat, berotu ingo dugu. Zertako? Hemen dazkaulako gelatina batzuk. Eta gelatinak inbiar ditugu uretan hidratatu ostian gainuntzeko ura kendu, eta esnegai horretara botako deu, bertan eukiko deu, limoi pixka ere bai, gero botako deu gazta krematxua, azukria esnegainakin montatuko deu, eta montatu deun esnegaina azukrekin, eta beste gainuntzekoak nastuko ditugu, eta berta gaina botako deu, bale? Hori ostutzen lagako deu, eta inbiar deu gainean irasagarrakin, gozo mermela da, oso zeberezia jarri behar, gaur irasagarra jarriko dugu. Ingo deuna da irasagarra, urakin urtu, eta baitare gelatina pixka botako dugu, gero gogortzeko gainean. Hori, listo, tarta, bale? Gero honekin ingo dugu muesli bat. Mueslia ingo dugunak hemen, dakau kopuak abenana, piku lehorrak, pinaziak, eta astigar siropia, dek sirope de arze. Hori dek karamelo antzeko bat, orduan gorrituko ditugu lapikuan, eta gero egingo ditugu tontor txiki batzuk, eta tontor horiek, eta hemen ere bai, pikuak ingo ditugula gurina, hemen vainilla batekin, eta hemen ere bai dakau astigar siropiakin, ingo ditugu pikuak erditi moztu, hortostatu, eta hau izango dituk lagungarri gure pastelantzako. Oso ondo, estupendo. Dana gozua emango zego gaur, Bueno, zemuz moldatzea izizuk aldian? Bueno, a ber, zeu zer alegin duten nahi, zeu zer ditzen, bai, bueno. Gauza txikitzen hona naiz, no? Bueno, bai, hori bai. Betu, sakerreza garriko da, galletak hemen dazkak, hemen betiko Maria galletak. Oso ondo, morteru, Oide, getxegi bota berren, danak erabiliko ditugu. Baina bota launak ade gola, betu gola egin aurrena, pizka barroa bota, lau edo bost horiek txikitu, eta boltxo batea botako ditugu. Eta gero boltxo hortan ja, botako dugu gurina urtuta, bale? Oso, no, estupendo. Eta hau, oidek, hemen.
truko bat emaziok. Hasiera emede bueltak hasi, hasieran pizkatola zanpatu, eskua jarri, egan esatzeatzeko gauzak, eta behin hola itanean, jakero, hola, bastaran konta, bezak, erreziteituk, ondila da honai berriro eman, holain, eta nahiko hautza gustatzen zaiten gelditzia, ez gelditzia hola pusketa hola potoloa, bale? Bale, oso ondo. Hola. Oso ondo. Besak, tau, beste pixkat eman horri, da berta gota. Oso ondo. Ba, bueno. Eta ni jungo nauk, gainuntzeko martxan jartzen. Bitartian hemen itzein inberdia bai, Vale, oso ondo, estupendo. Kontatu berdiak, aiar taldia noiztik sortu eken, nungoa zeaten, dana kontatu pixkat. Vale, oso ondo. Ba, bueno, sortu zan, 2018 zen. 2018, Eta batez be gara, Urdaibai inguruko jentia. Zikera baten Bermiotarrak eta Mundekarrak, eta gero azken urtietan, hasikerako bajisti junzan eta Gernikar bat sartu gendun. Bueno, arteagakoa. Bueno, hori ondo esan bazpare, no? Hori da, por si acaso, bakizu, bamen, jo que se, batetaki. Ondo, orduan zeate bizkaitxarrak. Hori da, danak bizkaikuek. Ondo. Hori, kostaldekuek, eta bueno, ondo, hasi zangaran bertan, pues jo que se, ensaieten, abesti batzukitzen, beste proiektu batzutan joten gendun, batzuk alkarregaz. Vale, zaila esautze zinaten, no? Bai, hori da. Osea, eta hori, hasi zangaran hori, pues, kantakitzen, eta hau eta besti, eta bueno, eta diskue graba, eta bueno, eta gaur arte, holan. Ondo. Pandemi bat erditzik, bai. Ja, eta azkar rapartu izu gaina pandemia. Nola izan zen, hasieran kontzertok eta tope, de repente pandemia, atzea beira... Programatokin gendu zen holan kontzertu batzu, karo, bakizu, kultura arlue, gelditzu zan, bertan bera, dana. Eta orain, errekuperaten apurtxu beta asuntu eta gogo pilo bategaz, Azteko berriro joten. Eta seguru ere geldikan neontzatenian, ja urrengo disku martxan, o gauzak abesti berrik, o kantain bat, o... Bai, ensaie du, ensaieten egon gara alizan duguniko, eta hori, besti berri ze preparaten, urrengoko disko baterako, bidizu ekitzen, auta bestie, pues en fin, parata ez egotiarren. Hala, berdik. Hemen geldikan da honai, gehotzio garrapatzen olatuak, ez da? Hemen martxan ibili bihardik, olatuak garrapatzeko ondo. Holanda. Ondo. Eta bueno, esan desun bezala, pandemia garrapatu zizuen, lehenago, desente kontentu intzen uten, eta pandemian zen eukatena bertan bera galtu zian, o nola... Oki gendu zen holan gaztetxe batzutan, eta holan, kontzerto batzuk sartunde, eta en fin, horrek kanpora. Eta gero, disko atara gendun, etxin genduzela, egon ginela, gut esan, martxuen atara gendun lehengoko diskue, guzti dut. Eta, hori, en fin, presentazioe esan guztako lekiko dazkune, bueno, en fin. Orain gauz, aurkeztuteko moduen hautsek gauz. Ja te digo, orain ja dana emoten dauela hasi dala berriro kontzertuk egoten lekutan eta auta bestie, aurkezpena, hautsek ingo dugu, berez. Eskuartian, zer dakazu eskuartian, guain kontzertun bat edo? Bitu, hasi gara, hilabete honetan egon gara Jurretan, 6etan, Leiotikan egaz eta Mikel Marquez egaz batera. Ona. Eta ondo, eta orain, orain azaruen daku Mat Basauri festivalan bebai, kontzertue. Ona. Kalien, gure badauen ikusi, hori txuko gara. Eta hor gabiltzez, bebai, hori, inguruen eta sarratuten kontzertuek, mobiten badan asuntu apurtzu bet gehiago, eta azten bagaran ja kontzertukaz normal, eta... Seguru baiet. Griñakin, goguakin, gauzak aurra jotituk, ez da? Bai, ez da, hau da. Hala, berdik. Bueno, ze musua hor? Bueno, menabil, txikituten. Ondo. Eta bueno, ze musika mota jendiak ez dikenak ezautzen, da ze musika mota jotzen dezue, ze topatuko jau aiar entzutea joten magaitu? Batez be, rock'n'rolla gustatea txon gentiri, gustako atxo pentsate. Rock'n'rolla da, batez be. Osea, musika kainerue, eta hori. Normalien etorten dan gentien nahiko rockerotxu eta esaten da, edo apurtxuet roiun sartuta dauena, holako genti etorte da gure kontzertutara. Gustaten asku danetarik etorti, bueno, en fin. Normalien... Etortzean hon etorri izan da. Hori beti. Hori da. Ados. Ahí está. Bueno, hemen indiatenak ikusiek, hau irekiten hasiek, eta berninuna bakarrik handa, betu hau bitu nola bigundu da, gelatina, iteatenak kendu, sobran dakan ura, eta bakarrik gelatina, eta betu hau ze errez urtutzeken, Betu, sartzezu, hola itek, eta ja sartutako jaia urtu da. Bai, egon berdu berua baina, Otzian inoiz ez dekondo urtutzen. Gio betiten deuna da iragatzi. Pare, pusketan mageatu baek, edo ze, gio ere limoizuko gotazio eta igual pepitan bater horiek, orduan beti nazteko garaian iragatzi ingo dugu.
Eta iragazteko, hemen behitu, hemen dakaz nata azukrekin semi-montatua. Eta beste alde batetik egin behar dugu. Limoia eta gazta nastu. Ningo etena da, beste ontzi baten nastu, hemen txe, esan dizuten bezala, iragatzen nahi detelako. Horun, jarriko jatago hemen, horrelaxe, botako zio, hau ja. Eta haure nastu berdeu, ez hotzian, baizik eta epelian. Zeba, hotzian balin bado, ja gogortu ingoa gelatinakin. Eta beruan balin bado, ez negaina bera etorrikoa. Orduan erdibidian ibili behar gea, bale? Osondo. Eta hemen, betu, ikusizun bezala esan dizutena pepita bat, erori zait, limoiana, eta hemen txegeatu da. Bikain, txukun eta garbi. Zemuz abilor? Bueno, met gabiltzez. Ondo aiaiz. Mikroguinean sartuko eta hau, eta urtuta jarriko deu, ja galletakin jartzeko batea. Horrela xe, ondo urtuta egon behar du, gero galletakin da ondo nazteko, bestela ez deko ondo nazten. Ordu nogoi segundu emango zizkio, ni uste nahiko izango ala urtutzeko, eta hori guaz, primeran, hau intxingo hemen, bueno, nazten jungo naiz hemen, esne hau da gazta krematxua, hemen beti epelian ego beto deseitea. Bueno, eta esan da, musika kainerua topatuko deula, letrak ebai kaineruak izango dituk, edo... Bai, apurtxu ezintonizen zunbide dana, ez da itxua. Bai, apurtxu ezintonizen zunbide, si no ez dako zentzunik. Bueno, Bueno, etxeki, kontrasten bat egotia bazekak horre bai, igual kantaen bat eukiko zue pixka lasaia egua, bai, hori bai, badaku, lasaitzuren bat edo badaku, gentiri gustatea txori bai, Bai, Eta bide, zetan reivindikatze zuen, ze gauza, porque beti abeslari guztik zozen nahi ditezan mesu batzu bialdu nahi dizkile. Ez da, segun momentuen zelan zauzen, segun momentuen zer ikusizun, zelan sentiten zalan, azkanen finien, uotezan, beti eskauz ondo, beti eskauz txarto, azkanien beti gora berakaz gabiltzez, bizi guztiren, orduan jo que se, segun ze momentotan zauzen, modu batera edo bestera idazten zu. Eta idatzitako, disko aurrenengo diskoan, ze gauza topatuko izkilau? Egindako diskuen guzu zan? Bueno, nahiko abesti kaineruek, aselerauek, letra zuzenak esaten die, normalien, esan, ez da bolan zelan esan. Metaforan diripes ez izebez, nahiko zuzenati ez letrak, orduan bueno. Eta roka eta kainerua izan da, ondo ulertzen dira letrak, porque batzutan bakizu horra kainerua dira letrak, eta izan eus esaten nahi dek gau. Bai, errez ulertuten die, behitzen. Bai. Vale. Zaiatuten gara garbia bestuten, bai. Etzekate zei kontra, Eso, oie, bakotxak itxiakola, beraku dauena, bakotxak, jo que se, hori da. Venga, oi, azkenengo jonea botako ju, eta hori hau jala ben sartuko deu. Vale. A ver, nire uste nahiko izango kela, Bai, no? Bai, bota, ondo ikasiek, aurrengotik azkenengoa ondo betuek, Oso, ondo. Azkarrik aztele mutila daiz. Onda, guain, hau botako ziou, hemen txe esekau gurina, galletakin, iten degola masatxo bat, eta oso gogorra geldituko, baina pixkat, lagundu iten dio dana, dana ondo eustia, bestela oso solto gelditzea. Batzuk iten duega bere bai, baina nahi gustatzen zaitola gurin pixkatekin, hola, esetasuna eman, eta hola, esetasun honekin, esetasuna eta kaloriak ebai, Bai. Ni gustatzen azpio bat, gaztatarki. Igual nire postre favoritunetariko da, bai. Asmatu ju, poste nau. Eta hola zanpatu, eta gero beti, hasi da nik eskukin hola zanpatzet, eta horrela, ondo, eta eman pixkat, ondo zanpatu, zanpatu ostian, sartuko dugu labian, da esan dizutenan 5 minutu, eta gero emateuna baino gehiago iteu, gogorrantzia gelditzea. Bestela askotan segertatzea, hola iten zezula, aztezea geho beste jokoa botatzen, eta gaietan anazte zaizu, eta jopela jo. Bueno, eta hemen txeagean eta bakizu gaztatartak normalian gainean beti mermeladan bat, oso zeramateu, eta gaurkuak irasagarra jarri jo. Eta zer robe, nola iteuen mutrikun ikusiko zu eseleku txukuna, ze frutar bol txukuna azkaen, eta nola iteuen irasagarra. Hau sartuko du labian, eta zeituan gaude hemen. Haupa, Joseba, Idoia nahi, mutrikoarra, errota berri baserri xangoz, eta gaurkuan erakutsiko izuet membrilluekin ondaren zenolako membrillua etxendeten.
Ondaren enpresia sortu gendun 2013an, Naiara Txurruka sosisiak eta neuk, eta horre ikusi gendun geure baserri eta inguruko baserri txarren lehen gaixakin algendulain kalitatezko produktu bat. Eta hortan oinarritzen geha. Eskura dakauzen fruta arbolak erabiltzen hasi ginean, baitxa mazustak eta fruitu txikisak eta baien genduna da, gero geuk landatu arbolak, esaten dana, berme bat eukitzeko lehen gaixak eukiko gendula urtero. Eta gaur egunean, temporadia azten deu mispirakin, kereixak, pikuak, gero etortzen dira membrilluak, sagarrak, briskuak o melokotoiak. Membrilluak adibidez, uda zieran edo azten da loria ematen, da udan ziar juten da azten, eta ikusten dezuen bezala, oain izaten da momentuik onena biltzeko. Batu deuia membrillo kajakaria eta oain jungo behana da ondare obradorea, hause elaborau eta ontziratzea. Membrillo dultzia etxeko erabiltzen duten osagaixak izaten dira membrillua beha, noski, azukria, moreno integrala eta limoi zukua. Eta listo. Orduan lehengo gauzio gainengo deuna da, txikitsu osozoikan, azalda bihotz eta guzti, zorre beak baidakala pektinia, behin membrillua zatitxuta, oain ingo deuna da egosi. Lehengo egosketi eman membrillo pure bat lortu izateko. Behin membrillua egositxa, ikusten dezuen bezala bigun-biguna do, oain ingo deuna da turmisa pasatu, pure bat lortu izateko, eta behin pure hori lortuta gehitzuko dixau azukria, membrillo kiloko 160–150 inguru, eta behin azukriakin aztauta, ingo deuna da limoi zukua gehitzu, dagokion kantidadian. Kilo membrilloko limoi baten zukua, eta bigarren egosketi emango dixau. Bigarren egosketi eman dixau, eta ikusi deta hartu doalaia membrilluak bere puntua, orduan ingo deuna da ontziratu. Eta oain, bakarri falta zaku, honetxe tapak ipintzia alik eta azkarren. Eta prozesua bukatzeko, behin oztuta, ingo deuna da, etiketak ipini, eta listo, salmentarako. Ikusi dezue, zela batu deune membrilluak, gero elaboratu deu produktua, jateko prest dauana, eta honetaz gain, ondare obradorian, etxendetena da, mermelada variedade ezberdina, formatu ezberdinetan, hosteleritzai bideratuta, dendak diala gure lehenengo salmenta puntuei bideratuta, etxien konsumitzeko formatuak, azukredunak, azukre gutxikin, fruktosarekin, diabetikuentzako, eta egunekoen frutadian mermeladak. Gero oparitxako ere olako paketetxuek eta prestatzen ditugu, eta ero bestalde dakau ere barazki konserbak, exito handixa dakenak, azitxa betiko tomate, pisto, gindillak, txikixak, onjuak oliba oliotan, saltza ezberdinak ere eta txorizero mamia. Hemen kostaldian asko konsumitzen dela marmitxakuak etxeko adibidez. Joseba, ikusi dezu, zela membrillo ontatik ondare obradorian produktu hau elaboratu den, membrillo dultzia, eta nahi dezunean, gonbidatuta zoz ondare etortzia eta mutriku ezautzia, de paso. Venga, eskerrik asko, agur! Ai, ama, idoia, zelan txukuna egiten dezuen, ze frutarbol eharra dazkazun, eta nola ez, irasagarra, ze txukuna, Ze itxura, berri iriste, poten bat horrelakoa, horietakoa honea, Bueno, mila esker, horrela jarraitu, eta gu hurian jarraituko dugu. Bueno, hemen atea deu, hemen, galleta, eta utzi dugun pixkat ostutzen. Vale. Zeratikan, galleta guztik, labetik ateatzen nian, bai ogilak, bai horrek dakaen gauzak, eukitzen due porok irikita. Da poro txiki batzuk, baina zu botatzen badezu, bai esne gaina, edo zer gauzak gaina, beruan balin badao, erreso esetuko dira.
bigundu ingo dia azkarro, baizik eta lehortzen usten badeu, ja, gogortu bezala iten dia, bezala gabe gogortu iten dia, eta porotxok itziti zaio, eta orduan da momentua botatzeko. Hemen dakau esne gaina, krematxua gaztana, nastuko itut, eta ingo deu berta bota, eta ostutzea labea, honi labea, ozgailua, beste gabe. Eta hemen, esan deu jungo gala, iten gaieta antzeko bat, hau ez, baino bai pinaziak, eta bai, pikuak, inbiar ditugu txikitu, bale? Pikuak hemen eukitzeu txortena, eta txortena kendu ingo dio, bale? Hemen ikutu bestela, eta ikustezu nola gogorra dakan. Beste gainuntzekoa jateko gona, baina txortena kendu labanakin igual, hobeto, Bai, bueno, eskuakin albazu, osondo. Hori organikoa bota, eta beste ingo deu dana lauki txikitan, bale? Bale, osondo. Bale, eta nik esan bezala, hemen ingo eta bota, eta dena naztu. Bueno, eta badakit, zu, Gorka, zatozela zona zero, osea, ez da zure lehendabiziko taldia aiar, ez da? Ez, beste proiektu batxutatik gatoz, hauri da. Eta martxan dago, edo... Ba, ontxe gabiltzez, horre, abesti barriz ekitzen, ze paroi bete uki gendun, ze taldekide bat juntzan, Asiara juntzan, eta horregaitxik para gendun. Eta justo, aprobetxasan duen aiarren segiteko, auta bestie, eta martxan jartzeko. Bale, oza, ziok aparkauta pixkat. Bai, hauri da. Bai, alanda be, adibidez, Imanol be bai, aiarreko baterize be bai, zona zeron joten dau. Osea, taldekide hoiekara. Vale, baina egunen baten voltatukoa, edo ez dakigu, edo... Berez, bai, intentzinu badau, beste disko bat atarateko minimo, orduan ba, ikusku, momentu helduten badan. Bertan, horretan gabiltzez, alan dabe. Vale, eta musika aldetik antzeku haituk, edo ze desberdintasun somatuko jau batetik bestea? Zona zero batez berderaz delakon, eta purtsu irukoti da, ez laukotie, orduen ba, bueno, en fin, ja, roiue guztiz aldatuten da. Eta bueno, zona zero, ez dira basekigula zen nahi duen esan, baino, aiar, nondik handatorritza, zer nahi dik esan aiar zehaz? Ba, aiar, berez, topasan dun, holan, Euskal Herriko enziklopedi baten topagen dun, dala, Zuberoako alde batzutan, deabroari deitzeko modu bat. Eta, karo, eta talde bat eitzen dozuniko, beti saiatuten zara, izen, aliketa original naizeten, edo topaten, edo alan dabe. Eta ez da esaten erabaki erreza, pez. Orduan, bueno, ikusi gendun, eta esan gendun bitu, oie, originala emoten dau, Ematen dau, batzutan igual erabakia errexak batentzako, baina lau zeaten nian, hori... Bai. Gua mataita eta semia izena garteko zaila izatek, hori da, ahí está. Vale. Bai. Bueno, hau ikusi zuen nola daun, eta guantxi hau bere gelatina jarri diunik eta efektu iteko, sartu berdu ozgailuan, Vale. Hartu, ekarri, eta esan dizuten bezala, azpikoa hotza hon behar du, bestela ozgailuan ezin da sartu ezer bero-berua. Gana izorratzea eta horrela sartu, itxi, utziko dugu estutzen, eta ira zaharran krematxo egiten jungo naiz ni. Vale, txemusua. Ondo du, Vale, pizka txiki egiten maiko beto. Vale, estupendamente. Bai, zera nola geho muesli batzuk bezala inberdizkia, honez dira topatzeko pusketa hundiak. Vale, oso. Eta hemen ingo deuna da, ura jarri martxan, eta bertan irasagarra jarri. Ondo. Bueno, eta gitarra jotzek, abestuitek, lehenoko taldetik honea aldatu inditu gire rolak, onola hil. Hombre, orain laugara eta beste gitarriste bat hau, bainat, eta oso ondo itzen daue bai, orduen apurtxu bet itxintzat, berari be bai apurtxu bet gitarrien detaiek eta itxerak orduen berari itxitzen txat, eta ni apurtxu bet gehiago dediketen nahi abestutera, orduen bai, alde horretatik bai, pilo bat. Bai, oza guain gaina sueltu hau, talde batetik bestea jutea, eta lasai. Beste txoko bat emoten txube bai, orduen, pues bueno, pues oie, txarto. Bikain. Eta nun somatzen, bestelare batzutan gitarra jotzeko gogoak ingelditzea, edo... Bueno, segun momentu eguot esan, askotan be bai, a ber, ni beti esagot, nien nahi abeslariz, Azkan nien azten zara talde baten... Bai, ya te digo, bai, azten zara, amasei urte gaztalditan eta auta besti, eta karo, bertara llegaten zara eta inok ez daki abestuten, eta nor daki abestuten, edo nok abestuko dago, azkan nien lotxagitzien dako, eta azkan nien urtiekaz behintzet zeuser defenditen zu, edo zeuser ite zu, bai, ya te digo. Bai, nien, nahi konsideraten abeslari zen, ni konsidera nahi beti gitarristie. Bai, Itxeot aldotena, eta bueno, urtikaz zeusero beto itzen dut, pero bueno, en fin. Ondo. Bueno, hauek bai hemen sartuko ditut. Biguntzea, lehenoko ura berdina erabiliko, debez dago arazoikan, bakarrik erabili deu gure gelatinak biguntzeko, eta berdina ingo dugu hain. Hemen sartu,
hori batzutan ondo izaten dira pixka zabaldu, eta barruan ura sarda dira, bestela egatzen dira peatuta behien artean, eta batzuk ez dira ondo biguntzen. Horrela pixkan astu, barruan sartu, eta martxan jarraituko dugu. Ondik ingotena da, lapiko jarri martxan, hori bai sartzeko barruan, eta jungo naiz pinaziak txikitzen, bai. Hala bion artean errexu ingo jo. Bega, pipa. Bueno, eta basekia musikan oso murgilduta bilera, zekia musika irakaslere basea. Bai, hori da, irakasli nahi, hori da. Eta eskuntza publikoen nabil gora eta bera, bueno, orain aurton tokadazte Ermuko eskolan. Vale. Eta aurreko urtin altxon egozan nahien, bai. Vale. Eta hori, urte batetik bestera aldatuten hoi elekue. Ona. Eta, bueno, noiz hasitzen musikan historia, noiz hartu zitzaizun grina hori ogolian? Grina ez daitz, ideari, pez, bueno, beti okindo torretxien, osaban gitarri, auta bestie, bueno, beti trastieten zu, etxindako zuzen gauzekaz, eta hori, hasi berez, gitarri etxoten hasi izan nahien, 14 urtegaz edolako zozer, bai. Vale. Bai. Keu agirretxea izan zan irakaslie, 14 urtegaz, dala ondarrutarra. Pues holan hasi izan nahien, 14 urtegaz, gero 16 urtegaz, pues jo que sé, pues ya azten zara batalditan, zure abestizek itzen auta besti, eta jarraitzu, eta, bueno, pues gaur arte. Hori da. Bueno, eta esandeko osabai gitarra kendu jola, behakin bai bertxio batzuk, histori batzuk ite dituk, ez da? Bai, juntetezan gara, noindala denpora bat juntetezan gara ostiraletan, ostiraletan, zerbeza batzuk edaten, hor lokalan, eta bertxino batzuk joten. Osabagaz, beste lagun batzukaz, eta hor juntesan garan, eta bueno, en fin. Horbe bai, abesti batzuk sortu ziren, bertan lokalan, pues jo que se, garagardo hartien, bakizu horra auta abesti, no sé kual. Grina gora tortzea, eta abesti batzuk sortu ziren, ez bakarri bertxinuek, eta bebai grabagendun disko bat alkarregaz. Bai, Tutili Klas deitzen zan. Nola? Tutili Klas deitzu zan zagun proiekturi, bai. Eta hori, disko bat grabazan duen pretentxino barik, bakarrik ondo pasateko intentxinugaz, hori, sarien ipini, eta bueno, en fin, holan, oroitzapen modure gelditzuteko. Eta tokatu zaizu egunen batian nun baiten elkarrekin jotzia disko hori, herriko plazaron joberko zuen. Hori ez dut jo, inoiz. Bai, euki gendu nor, zein gu, ez jo, zaskanien elkartuten zangaran hori, ondo pasateko, abestiz etxoteko, auta abesti, eta, en fin, pretentxino bako zeu zer zan, orduen egunen baten gogu esartuten badan, baingo dugu. Bai, gauza honenako la sortzeituk azkenian, hau ingo jau, bestia ingo jau, eta azkenian, zea... Hollywood. Holanda. Vale. Eta, bueno, musika juiri jotzia gustatzen zaik, entzutea eta jutiare bai? Bai, festivalatara eta aldoteniko eta beste talde batxun kontzertutara eta juti asko gustatzen da. Zer gustatzen zaik, zein du ditu gire ikurrako, zein du izan ditu gire taldeak gehien gustatu zaizkiken? Euskal taldin artien asko gustatzen zazten, dan hori moduen edo izedan hori berritxarrak, jo que se, gobernoz asko gustatzen zandazten bebai, Basutagar, olako taldieko lan, nahiko kainerotxuek bai gustatzen zandazten zen. Ona. Nik berritxarrak, nik asko entzuten, baina nire neska Natali, nola asko gustatzen zaion, tokatu zaitek asko entzutia, bai? Bai, askotan pasaten da hori, ez da. Eta geho gaina gustatu zaten, noa behira egonak, olako musika talde harrak eta nik zea entzun gabe. Baina, batzutan jarrin berri zateie gogua jartzeko, ez da? Holanda. Bai. Bueno, ze musu hor? Txikitzuot, ez da ikure basun askoz betxikiz hau eitxie, edo, bueno, en fin, zeuk esan goztazu. Hemen indetena nire bai ja, lapikoa beroten dakat, botako jau siropia, a ber, zenba berotu zaigun, hemen ikusi zuen, iragasagarra ja da, ura bakarrikan, ura, eta iragasagarra urtutzen nahi zaigu, hemen botako etena dago, berua dago, eta hemen ningo dugu nagoen karamelizatzen jun, bai pinaziak, bai pikuak, eta baita ere kopuak. Horrea sartu, nekan. Oso ondo, hau eke listo. Eta bueno, guain, hau dana erregosten garatzen zaigun bitartian. Eta baita ere kopok eta dana botako dugu bertara. Eta bitartian jungo gea, ataunea, maduxa gorria. Ikusiko zuze produktu txukuna, eta ze gauza politak iteituen. Guazen bertara. Kaixo, Joseba, Sandra naiz, eta gaur etorri zarete ataunea, eta ikusiko duzue nere lana, adibidez, beroki hau.
Orain dela 17 urte erosi genuen gure baserria, gure hartaldea ebai. Eta hortik aurrera, pentsatu genuen segin artilekin. Nere tailerra izena dauke Maduxa Gorria. Maduxa nahi du esan marrubi, katalanez. Hemengo ikurri da, transformatu genuen nera bat, eta egin genuen gure tailerra eta aterpe hau gure lana egiteko. Eta hortik aurrea, hasi nintzen artilekin esperimentatzen. Ez nekien ezer, baina oain, begira, transformatu detela artilea. Daukegu hartaldea txiki bat, ez da oso handie. 25, 27, hortik dijo. Eta hortik hartzen dugula gure artilea. Baina artila hori fibra da. Eta ni lantzen dut fibrak. Lehenengo hasi nintzen txalekok egiten. Hortik aurrea erabaki nun gauza gehiago. Oain egiten dut txaleko, berokik, zapatak, plantillak, loreak, soinekok, etxeko zapatillak, hilen jartzeko gauza pilo bat egiten ditut. Gaur egingo degula bi gauza. Tinte bat, tipula zala eta intxaurrekin egin da, eta gero etxeko zapatilla batzuk bukatuko dugu. Bueno, ja mantala jantzi dut, oain ja prest daukegu sopa egiteko, Joseba? Ikusiko zuze polite ateako zaigu gure kolorea gaur. Hemen lapiko hortan jarriko dut tipula azala eta intxaurrak azala. Eta ordun horikin ingo dut tinte bat. Hemen dau intxaurren azala, jarriko dut poltsa hortan. Hola ez da ongo hortik dana suelto. Eta tipula azala berdine. Poltsa baten jarriko dut barrun. Hemen daukegu gure artila, gure hartaldetik tortzen da latxa mutu gorria. Lehenengo endegula garbitu eta gero mazteratu egun bat. Eta ja jarriko deu sopa barrun. Tinte prest dagoela ja, begira Joseba. Egon dala hemen 50 minutu eta ja kolorea hartu du. Eta oain, leku baten utziko deu lehortzen. Landu behar da, kardatu eta egin patroi bat ze nahi dugula. Ja hemen gare lanen, eta jarri dugu ude eta jaboia, beroa, eta fibra sueltakin, egin dugula patroi bat, eta oain, volumen eman behar dugula, eta oain gure lana da, ude eta jaboiakin, beroa, jun, txikitzen. Gogea pasatzen, taiata beste taia eta aiatu taia behar dugula. Fibrak nola dare suelto, inbardekula astindu eta frikzio pilo bat, egiteko indarra eta tela bat. Lehenengo tela aurkitu zan, neolitiko. Bueno, ja, txeko zapatilla hau, bere neurri dauke, eta, klaro, kendu behar deu jaboia, porque bestela kalte egiten dio. Eta berriz hormatan jartzen dut, bakarri faltatzen dela zapatilla lehortzea, eta gero jartzen dugula azpin suela bat. Ja bukatu deu zapatilla. Espero dut gaur asko ikasi duzue. Eta badakizuen ungare, ataunen, gure tailerra Maduxa Gorria, azokatan eta Instagram, Facebook eta weben gare, eta egun polita izan, eta eskerrik asko. Ai, ama, haupa taun eta haupa Sandra, ze gauza txukuna, erra da, jendiak olako gauzakin, da bertako gauzakin leheno hainbeste balio zuten hauen bota iten diana eta berreskuratzia, ez da? Ondo dago egiz, Haupa ardilatxa eta haupa gure ekoizliak. Haupa, ondo izan. Eta bueno, gu gurian jarraituko deu. Eta hemen txeak hau, behitu ja, hartu behartuna, bai kopuak, bai pinaziak eta bai zeak. Eta egin behar deu hemen tontortxuak esan dugun bezala. Baina hau baina lehenu jokutxo badakau prestatuta. Jokutxo badakau prestatuta gorka, eta jarriko dituk jokutxoan pin martxan. Zia, basekiat, Tarantinon eta Clint Eastwooden oso jarraitzailea izela. Eta orduan izan bezala, jokutxo bat prestatuta dakau zuretzako. Ea aberregila dan esan dezuna. Eta orduan, hain, bere pelikuletako 3 abestu entzungo dira. Venga, ba. Abestiak entzungo dira, eta abestia entzun ostian, zu esan berdezu ze pelikuletako dan. Vale. Ados? Erraz, erraza jau, erraza irutu zai. Bai, a ber. Aberregila dan. Bueno, aurrenengo abestia. Entzun.
Txo, hori el bueno, el feo y el malo da. Ona, neitan asonatzen zitxean musika. Ona. Hori espadakizun, nepa. Nei harrapatu ingo zitxean, baina bueno. Bai. Bueno, bigarrengoa. Venga, a ver. Entzun bigarrengoa bestia. A ver, va. Zesate jok? Por un puñado de dólares, alda esan. Bai. Ahí. Naiz. Bueno, azkenengoa, irutik iru asmatzeken, da orduña, nakingo jau jarraitzaile zutxua izela. Bueno, antziak irugarrengoa, 1, 2, eta 3. Hau pizka zaiagoak, Ungaitu giri harrapatzea, aber harrapatzea. Bai. A ver, deskarti gaitxik, Gran Torino eta honek ez die, yo que sé, Jarri el Sucio esango da. Ai, artista, jarraitzaile zuzu, bai. Onda, deiko osta ditezetik, bani, pelikuletan eno gentatze hori nera nahi zine grabatze gula, nahi eta zine indula, eta ni eno gentia, pelikulak eske, azten hori ikusten da lo hartzeiat. Bai. Lo hartzeiat. Jo, ni pio gustatea, Pia gustatea zaiz. Bai, aldoteniko eta zinera zuten nahi. Guz hauztara, bueno, nahi aita esatea zaiz, jo itxasua ibeira gelditzeaiz, eta hor gelditzeaiz. Eta beha lo hartzei itxasua ibeira. Bakoitza beria, ni pelikula ikusten. Oie, bai. Bueno, marcha zarraitu behar deu, oso ondo. Eta hemen, emango jako jara bat, eta esan diaten bezala. Hori guain gaina epelan dao. Ostuko bazan, olaxe geldituko zan bloke bat bezala. Orduan, inbiar deuna da, ametxe jarriko deu, hau, ez bakazue etxian, papel sulfuritatua, daela papela labian sartzekoa, ez badakazue, aldezue gurin pixkat eman, taolan gainean, eta listo. Hau inbiar dezuna da, hola, tontortxo bat hartu, hola jarri, eta pixkat apretatu, ez solte ez gelditzeko, baina pixkat solte bai, gero lehortzean dian beha peatuta geldituko. Eta hola xe, ingo deu gure galletatzua, bale? Bale. Hemen txesekatau, eta guen jarri berzizkia ni pikuak ebai martxan. Jarriko dut hemen lapikuan gurinan jarriko jo vainilla pixkat, pixkat ez, fundamentuakin, nahiko. Eta bai sartu behar dut tarta ostutzea. Ostutzea ez, hemen dakat, ja, berotu zaigula, urtu zaigula, inbiar diotena da, hemen dakao, gure gelatina ja, ondo esetuta, kenduko jo sobran dakan ura, eta ingo deu gure irasagarran sartu. Hemen sartu, horrela xe, eta ondo aiaiz, eskuakak ona, eskuandize hori bai. Haundit ja, baina txukuna. Zukalderako zerbide ba. Esku handize edo txikize. Balekua, baseo txikillak ez, eta haundillak ez, eta txikillak bai, eta haundillak bai. Danetik anzio bizita honetan ez da. Gitarra jotzeko zeu biardek. Hombre, badino ya txamar luzie, bai, bueno. Atzamar luziak, ez da? Badau gentie hiru atxamarregaz, bai, joten dauela, bosegaz baino gehiago. Bizita honetan bezala, habilidadia eta sakrifizioa eta denboa, berdin, no? Bai, ganatan. Hola lortuitek danetik. Eta pasinuaz, bai, hori. Hori de bai, pasillo gabe, gauza gutxi. Bueno, eta ez dakik, beste zerbait badakazu kontatzeko, beste talden bat, o beste historien bat, hemen guri eta gure jarraitzailei kontatzeko, ire bizitzataz. Beste talde baten, ez duene komenta, bueno, tempora baten, urte pare bat, edo egon ginen bebai, Sinerdols taldien egon nintzen bebai, apurtzu bete rollo, ez daizelan azaldu. Rock gotiku edo lako zeuzer makilleitzen zangaran eta holan bai, makilleitzen zangaran kontzertuetan eta holan, eta, bueno, espektakulo montaten zan, hori bai. Eta gotiko itzan da gotikoz mozorrotze itzan, o mozorrotze itzan taldeko batzuk gatikan? A ber, bai, apurtzu bet bakizu, askanien esen aizora izaten zaraniko apurtzu bet zuzuez gentie, modu batera esan da, entreteniten. Eta bestu aizu bai horren parte da, antzerki baten parazetan modun, edo sinien, edo orduan bai, jantzitxe zangaran, okasinyorako apurtzu betolan, bastaizenan esan. Toke iluntzue hori da, bai. Toke iluntzue, bai, hori importanti da, bai, osea, jo que se. Hori gaur egun geho eta gehiago ikustea, azkenian, bueno, ni azkenianeko urtean BBK Live batea junitzen, eta emateu estena tokian, eta tinglaua, eta azkenian musika, eta musikak bueltatzen guztia, behar digarra
hor Bai. zirrara berezi bat sortzeko, ezta? Hombre, eske hori da asuntu, ez da bakarrik musikia, eskanien espektakulo, entre comillas, espektakulo bat zauze montaten, eta dana zaindu bide, bai, jantxize, zelan eitxe dozu zen gauzek, zer esaten dozun, nola esaten dozun, bueno, en fin, dana importanti, o sea, en fin. Nik horire, bueno, balintxikan lagun bat, Kalifornianua, eta bakik hemen, no? Hemen galdetzen dek, eta hiri ze gustatzen zaita, nahi futbola. O hiri ze gustatzen zaita, nahi zurlaria, no? Beste batei kontzertuta jutia. Eta harrek esate zian, ingles esate zian, baina evento gigantia gustatzen zita izkiola. Bai. Nola evento gigantia? Bai, ni gustatzen zaitek tinglaua daun lekua. Nola? Zeatik anan bakizu. Amerikanuak eta baki nola dian, ba. Kontzertua da honian, dao, eskeiteko txapelketa, bizikletana, surfa, kontzertua dana batea, eta esatezun, beha ikustatzen ziren los grandes eventos. Bai, Bai, azkenian, bai, jun bakargan, ba, kontzertu batea, ba, bueno, ba, ja. Harri gustatzen zagon, ba, asteburu guztia neon, eta kiston tinglaua montau, eta ondo pasatzia. Baina, bueno, musika beti tartian, Bai, hori egizia da. Musika beti tartian. Bai. Edo zein jaizetan. Edozein jaietan, ez izango ba musikai gabe jai bat. Ba, hauntzek ikusi da. Ba, janari gabe zela. Ba, bueno, janari zebe bai importanti da, jaizetan, ostras. Bai. Janari gabe zela. Bueno, batzuk edari jakin bakarri moldatuko ituan bai, Ba, bueno, ez dainik, ez dainik. Beti zeuser sartuti ezabelan. Bai, beste edari jagaizkiteu, jan gabe. Aladek. Bueno, hemen aigaituk txerreki txarraka martxan. Hau ja gelatina listo dakau, ingotena zuoli txaldu. Hemen ja, hau martxan jarri jau, eta martxan jarri deuna, guain, sirope botako jau. Astigar siropia. Iepa! Gaur gozo ibiliko baituk, Bai. Gozo. Eta, bueno, horiek prestatu dituk, oso ondo. Lagundu berdiak gauzatxo bat iten. Oso ondo. Baitu, ikeldu hau, horrelaxe, pastelateakoet, eta ingo deu iragatzi, indeun iragazagarra, bale? Bale. Orduan, hemen dakau, betu lagunak, nola jau gogortuta da hoi jaia, ingo deuna da hor jarri, bale, haure barroa bota, uskeitek handaz gelditzeko, nahiko peian jarri jok, hoi dekarrazoia, horrelaxe, erraitxura egi, Bai, jode. Vale, dana botako zat. Venga. La caza por la ventana, esatekena, no? Holanda. Venga. Horrelaxe. Vale. Eta beste gabe, hau holaxe hemen 3 minutuan listo ongoa. Ingo deuna da ostutzea sartu. Oso ondo. Eta bitartian, irrikitan gitxaude, gire kantuak gitarra hori martxan ikusteko eta irea gotzak aber. Nola, zirraratze ziguken. Venga, ba, oso ondo. Bai. Venga, hau hementxe utziko jau ostutzen. Eta guain, musikakin batea, nik plateratuko tarta. Oso ondo. Eta ik musika, jo. Eta hemen dana batea, goxatuko dugu. Bidai berri baten hasiera bat urrundan lekuet nire buruen ez da erreza zuta saldentzien bihotza eman da egaz irtetien bueltan nauenien akorda zaitzez berriro nauela zeugaz hemen da ez da galdu ezer ez da galdu ezer ez da galdu ezer ez da galdu ezer
Gorka, zorionak. Oso, Olioi purdiatan agarriziak, ona zeate. Diaz, ze ona, ze abestiguan, ze aski. Hau ez da galdu ezer, diskoko holan singela, gente iri gehiago gustadatxona. Osea, que apurtxu bete... Ona, ekarri jendei Hau gehien da. gustatzen zaiona. Bai. Ona. Ahí está. Mira, inau, tartakin borrokan, Ile uste Habitu. nien itxikin ondateko gana, baina arkiateak. A ver, garbi urteten badauen hor kortiek edo. Bai, pizka txuria jarri zio gainia, baina bueno. Ondo. Ebes men jarriko ju, erdian. Eta hemen txesekau, gaurko pastela, piku hoi egatu dituk de bizio. Bai. Buah, Oie. eta galletak ikin dituk, Bai. Eharrakin Oso dituk. ondo. Bueno, berri eman bostekoa, eskerrik asko, hemen Eskerrik asko. izateatik. Haupa Gorka eta haupa Aiar, segi egurra ematen, da guri koxatu arazten. Apai, eskerrik asko dizua. Agur laguna. Eta ahí.